Arratsaldeon Usurbil, Euskaraldiko batzordea, 34 entitate izen eman da, ia 900 norbanakoan, eta neri egokitu zait Usurbilen Euskaraldiari hasiera ematea. Piskat urduri nago, Hanik artiburu sentitzen naiz momentu honetan. Tira, azken aldian nahiko desgustu eta gora bera daukagu, baina gaurko iragarkizunak albiste ona dakar. Euskaraldia astera doa. Hoixe baita Euskaraldiaren filosofia. Urrats txikia, aurrepauso handia. Etxe azpiko dendan, sukaldean, parkean, lanean, jogako klasean, amarekin, aitarekin, eta baita jangoikoarekin ere, akaso. Ziur dagoeneko badakizuela non eragin dezakezuen aldaketa. Izan ere, Euskal Herria gara. Euskara dugu hizkuntza, eta euskaraz bizitzeko nahi dugu. Askotan ez gea onartzen, baino aldamenekoak ere nahi bera izan dezake. Baina inertziek eta ohiturek eramaten gaituzte kontrako norabidean. Gu hori aktibatzera goaz. Hoixe ba, lertu dadila Euskaraldia eta eman diezaiogun Euskarari sua. Jantzi txapa eta ibili munduan. Euskaraldia bertan da.